Fededun senideok konturatu zeate. Luzea, baina Jesusen hitza argia eta zorrotza da. Eta, esango nuke, ahalmena eta agintea darillo. Juduak arro ziren eta arro mintzo ziren Moisesen legeaz, tradizioak ondo gordez. Jesusentzat ere garrantzizkoa da legea, baina ez da erabateko ardatz. Beste esperientzi bat bizi izan du eta komunikatu du Jesusek. Iristear dela Jainkoaren erreinua. Hitz potolo horrekin adirazi nahi duguna. Ez da nahikoa Moisesen legea betetzea, aitari ireki beharra dugu, eta berarekin lankide izan beharra gure bizitza zuzenago eta anai-arreba arteago bihurtzeko. Entzuna duzue, nik ordea hau diotsuet. Jesusek esaten duena argi dago. Askatasuna ez dela azten norberak nahi duena eginez. Jesusen bidea jarraituz baizik. Eta gaurkoan, zoriontsu izateko bidea eskaintzen zaigu. Lehenengo irakurgaian, hain ondo entzun dugun esan dezakegu. Zure aurrean dituzu sua eta ura. Hartu nahi duzuna. Bere aurrean dauzka gizakiak bizia eta heriotza. Zer duen aukeratzen ura emango zaio. Eta ez dago besterik. Horregatik, Jesusentzat ez da nahikoa legea betetzea. Ezil agintzen zuen ura. Beharrezkoa da gainera, gure bizitzatik adibidez besteekiko mespretsua, irainak, ezin ikusiak, mendekua kentzea. Inor hil ez duenak bete du legea, baina indarkeriatik libre ezpada, ez du bere bihotzean gurekin batean bizitza gizakoiago edo gizatiarrago bihurtu nahi duen Jainkori. Badakizue legean agindua, nik berriz hau diotsuet. Gainezkatzen gaituen hitza da Jesusena. Beti gehiago eskatzen diguna, benetan txundigarria. Nolako jauntasuna eta haunditasuna erakusten duen Jesusen aginteak. Itzela zinez. Hitz ederreko gizona da Jesus. Horregatik, sintezitzatzen hasita, laburbiltzen, Jesusek bi bizi estilo jartzen dizkigu aurrean. Bata bere gogoa egin nahi duenarena. Eta bestea, kristau estiloa, nolabait hitzatekotan. Eta kristau estilo horren norabideak eta nolakotasunak, orain dela 2 igande naizaguk Jesusen aurkezpen eguna ospatu genuen, mendiko hitzaldian, birabenturantzak edo zoriontasunetan dauzkagu hain zuzen zehaztuak. Gizarteak hau edo ura egin behar dela esan dezake, nola ez? Bat edo beste modan jar dezake, baina kristaurentzat Jesus da eredu. Fededunak Kristori eta beraren hitzari egingo dio kasu. Horregatik, fededun adiskide, zoriona nahi baduzu, ez daukazu urruti, ez da zaila. Entzun duzue, nik ordea esaten dizut. Entzun eta onartu. San Paulo berak esan diguna,
Kristau bikainen artean darabilgun jakinduria ez da gizarte honetako jakinduria, baizik eta jainkoaren jakinduria ezkutua darabilgu. Eta bihotzeko pozik ederrena zerrepikatzen dugu San Paulorekin entzun nahi duenentzat, eta batez ere guretzat. Ez du ez begik ikusi, ez belarriak entzun, ez bihotzak sumatu, jangoikoak prestaturi daukana, bera maite dutenentzat. Eta jangoikoak guri agertu digu guzti hori. Goazen beraz Eukaristiara. Goazen agintea duenaren mahaira. Goazen zoriona jateko ematen zaigun mahai jakintsura. Goazen zorionaren iturburutik edatera. Bizilegerik ederren eman zaigu eta eskerrak.